Eta gaurkotasun gaiak landuko ditugu hementxe aditua, politika mintzat aditua den Patxi Urrutiarekin. Arratsalde honetan ongi etorri, Patxi. Bueno, baita zuri ere, aditua, afizionatua hobe, baina, bai. Baina gai hauek behintzat nahiko ongi hartzen dituzu eta gainera... Urbilete segitzen ditut, bai. Hori da. Azaldu guzu pixkat, azkeneko aste hauetan batez ere asko hitz egiten egon gara, Sara Majarenaz eta Izarren kasuari buruz, ze hausnarketa atera dituzu gainera orain jakinda, azkenean elkarrekin egonen direla. Bueno, Francoren azkeneko urtetan aldarrikapen bat egiten genuen eta erraten genuen abajo los muros de las prisiones, ertera zaitzen ginen, eta hori erraten genuen, eta haunitze geratzen dute baina nola kendiko ditugu kartzelak. Nik kartzelean egona izenean gauz bat ikusi dut argi eta garbi. Kartzela ez da gaizkileen eremua, kartzela da pobreen eremua. Kartzelan ez duzu inor harpatzen modu aberats batez janzten denik edo eta drogazaleak zutik doidoi daudena, burutik gaizki daudenak horrelako ameka jende harpatzen dituzu. Horregatik kartzela eta gaur ikusi dugu azkeneko epaiketen ondoren ikusi dugu, kartzela dagoela bakarrik pobrea zigortzeko eta ez naski gaizkile barneratzeko. Aberatsa bazar ez zara sartzen. Nian nengoenean ikusi nuen tipo bat, egun batez hola hau berezia da, hau ez da kartzeleko, eta ganitzen beraren gaiten zuk, zer duzu, jeskarterako bat zen. Baina jeskarterakoak ez dire kartzelera etortzen, eta hartu nire bai, holakoetan tontoren bat edo bertze izaten da, eta horiko bat nina izan dut. Kartzela da egina pobrentzako. Neskunek behar zuen egon kalean. Bere alabarekin behar egon kalean, beteak ditu 3 ordena baino askoz ere gehiago, baina nola kartzela dire pobreak zigortzeko, mehatxatzeko eta jende izutzeko horregatik kontu dute. Ikusten dena da, hemen Espainiar justizia kartzelero guzioien anima. Nola mantendu dezakete horrelako egoera batean alaba bat amaren urrun aitak hiltzen saiatu denean? Hau da irakusteko pixkete zen olako askotan hemen Espainiarrak, juezak eta horrelako jendeak politikariek ari dire humanitateari buruz hitz egiten. Eta gero ikusten duzu beraiek bihotzik ez dutela, ez da susmatu, ez da inoiz ikusire horrelako gai baten aurrean izan duten jarrera izateko. Azkenean utzi dute kanpoa, baina eskelen biziko momentutik utzi behar zuten. Galindok zer du? Zenbat urte bereidik 50 urte bete beharrak ditu eta ez da tortzen eta ze gaixotasun du. Kartzela da injustiziaren dorrea. Eta horren inguruan bizi diren guziak dire falsukeri eta gezurraren lekukoak. Dispertsaren kasuan nahi biez, ikusten duzu aurre pausaren bat eman dela? Ez da ematen. Hauek nahi gaituzte Euskaldunak eta gehien bat Euskaldun irautzaileak eta Euskaldun izan nahi dugunak eta Euskal Herri libre aske eta autodeterminatu batean egon nahi dugunak, guk ez dugu inolako eskubiderik eta guk zifratzeko erabiltzen dute. Zertako eraman behar dute preso bat ezagin oraino bere familiako ipairatzeko. Hemen bat dugu kartzel bat berria hutsik dagoena eta jendea haratera eman behar. Hori dago sistema bat, nik ezagin jendeak ze behar duen ikusteko, gure sistema ez dela demokratikoa, gure sisteman hainbertze gauz direla espres personak zigortzeko. Eta hoi da guk nola baitere irakutsi behar digule jendeari eta denen aurrean jarri behar dugule, baina bizkitartean hainbertze jendek sufrimendu hundia pairatu behar du gehien bat guraso hartuak askotan, ez izan bat 1000 kilometro egin behar bere seme edo bere alaba bisitatzeko ordu erdi baterako bakarrik, hau ikaragarria da, hau da jendearekin guk aberekin horrelako edo basapiztiekin horrelako jarrera izango bagenuke, orduen Sociedad Protector de Animales edo torriko zen salatzera horrelako egoera ezinezko zela erratera eta hemen Estatu Espainiarra personekin horrelako jarrera lantzen ditu. Uste duzu badagoela gakorik? Badela? Gakoren bat edo klaberen bat badago dispertsarekin bukatzeko? Klabea ez da mobilizatu ez dago besterik eta Euskal Herriko gehiengo bat kalera aterako denean hoi aldarrikatzen orduan erraten alko dugu, orden emango ditugu aurrera pausuak, baina bizkitertian ez dago bertzen metodorik, hauek markatu dute hildo politiko bat eta hildo politiko hortan argi dago Euskal Herria zafratu izan behar duela, Euskal Herriko biztanleak ez gara Espainiar biztanleak bezala, bertze guk zafra handiagoak behar ditugu, guk burua gehiago altxatu dugu eta gure aldarrikapenak
gehiago kaleratzen ditugulako. Bueno, Nafarroari begira, simboloen legeari dagokionez badirudi gobernuak oraintxe bertan lege hau aldatzeko proposamena egin duela eta abian jarriko dutela ze iritzi duzunen inguruan. Berriz ere gauza berdinean gaude, zerrengatik atzo adierazpen batzuk oso deigarriak agertu ziren, hemengo gobernadoriak egiten zituenak, erranez berak errekurritu egingo zuela, debekatu egingo zuela, edo zigortu egingo zituela ikurri ateratzen zuten udalek. Bueno, printzipioz ez da gaia, ez dago lege berre bat egiten ari direla, baina egin behar dutela, baina lehenbiziko pausua egin dutena, urtengo udan arazorik ez sortzeko, arazo legalik ez sortzeko, da zegoena kendu, zegoen legea kendu. Hemen badago gauza bat. Hau ere, dena dago Madrid, Nafarroa, Euskal Herriari daukan gorrotoa, gero eta gehiago lantzeko gogoa daukate. Horai dela 50 urte, ikurrina guretzat zen aldarrikapen ikurra, askatasunaren ikurra. Horren etzen inoren ikurrina, etzen komunitate autonomorik existitzen ere orduen erkidegorik etzegoen. Baina noi zen Euskaldunen, nolabaiteko askatasun ikur bat. Eta hoi da saiestu nahi dutena. Hemen ez dago bertzerik. Ez da problema horko bertze komunitate bateko edo ikurra dela. Dago hau zen Euskaldunen askatasunen ikurra. Frankoren denbora, Franko eta gero. Zenbat gaztez dire hil ikurrina jartzen onbait eta erorita edo arazoak edo istripuak izan eta netoi da gure ikurra, baina gure Euskaldun bezala ikurra, askatasunaren ikurra. Eta hoi dute gorrotatzen eta horrengatik ari dira horren kontra. Eta zen nahi duzu, segitu behar dugu buru belarri eta horrezin dugu utzi. Ez da, trapu beten afera hartzen den bezala, da nolapete hemen, keinu politiko importante bat, erreferentzia. Politiko importante bat zerengatik ikurrina hoi hainbertze urtez izena da hemen debekatua eta etzen horko ez da inongo ikurra zelakot. Zegoen karrik Euskaldun askatasunen ikurra zelako. Eta horregatik buru belarri defendatu behar dugu, gainera horreik planteatzen ari dena da, bakotxak bere herrian egin dezala herriak eskatzen diona. Baina hori ere ez, diktadoreak beti nahi izaten dute askatasunik gabeko gauzak inposatu. Eta hori hemen gertatzen ari dena. Agoitzen adibidez erreferendum bat egintzen, Atarrabian erreferendura bat egintzen, baina erreferenduren gainetik hauek beren iritzia eta beraien bolontatea inposatu nahi dute. Izan ere, orain arte dagoen simboloen lege honek egiten duena da isun bat jarri, ez? Bai, debekatu eta bezena ez baduzu betetzen isun ekonomikoa jarri. Azken finean da beti errepresioa, bakotxak bera nahi duen edo azkatasuna murrizteko errepresioa. Osan, Nafarroarekin aurrera jarraituz, nekazariak eta batez ere abeltzainak nahiko kezkatuta daude, beste egun baten ere egin genuen elkarrizketa bat, Sorian 20.000 behi dituen granja bat egin nahi dute eta horrek ekarriko luke hemengo abeltzain guztien suntxiketa, ez? Ez da bakarrik nekazarien kezka, bai nik uste dut, Nafar askorenare bada, baina nik uste dut denena izan beharko zuela, gure bizimodua mendeetan zehar guri mantentzeko, bizitzeko izan dugun ondasuna, bizimodua, lan modua, jal modua, hoi denak kendu nahi digute eta esklabo bertze dirudun, handi betzun esklabo jarri nahi gaituzte, gure betitik izan ditugun eskubide horien nolapaitere balorei kabe utziz. Eta hoi ikaragarria da, azken boladan ikusten dugu nola lekazalgoa desagertzen ari den, eta horrelako zerbait bali medaia erabat desagertuko da. Eta horrelako gauzak ezin ditugu onartu hemen, batek podorea, batek dirua duelako, ezin du bertzen gainetik pastu, ezin ditu bertzen ondasuna, bertzen bizimoduak zapuztu. Azken finean, Afrikatik hartzen zituztenean ere esklabuak, eramaten zituztelaik Ameriketara, Amerikarrentzako edo xurientzako, argi zegoen, importantia zen, beraien landakan nor landuko zituen, baina guk, persona bezala, giza semea bezala, ikusi behar dugu giza seme horiek ere beraien askatasuna eta beraien eskubideak dituztela. Hemen denen eskubideen gainetik dirua inposatuz gure bizimodua utzi nahi dute. Eta bizimodua libre balin bada, bizimodu librea izango da denentzako. Azken finean, kusiko dugu hemen nor duen gehiengoa.
Beraiek eskubidea bali medut zure lekutik botatzeko zeharka bada ere, zuk ere izango duzu aukera zure eskubideak eta zure egoera defendatzeko, ez? Nik dena den, nafartar guziei eskatzen diet, eta Nafar iparraldeko jende guziei Elizondoko manifara hurbiltzea apirilein lehenean. Uste dut, beharrezkoa dela, eta hori ezin dugula guk utzi. Alderantziz, egon beharko dugula, buelta eman ja gaurko nekazal eremu gehiegi galtzen ari direlako. Antzematen da ez, adibidez, bai Europatik datozen edo baita Espainiatik dauden politika hauek ez dutela inolako mugarik. Esan nahi dute granja bat egin dezakete 20.000 beirekin eta ez dago mugarik. Dezakete hori Frantzien ez zuten lortu, dirudienez hor hasi ziren, baina bota zuten gibelat. Hau da kapitalismoa. Begira, gizarte duten antolakuntza dago, edo gutxi batzuk aberasteko, edo denek gizasemeak garenez, deneak elikatzeko eta bizitzeko modu duinak bilatzea. Bi aukera horiek daude. Eta kapitalismoa da gutxi batzuk aberastu, gainerako guztiei pixkanak denik kenduz. Eta, karo, sistema, gaurko egunean, denak oso pozik daude eta asko aldarrikatzen dute kapitalismoa, demokrazia, kapitalismoa. Gaurko egunean daukagun kapitalismoa da, hoi da kapitalismoa da, gutxi batzuk bildu denenak diren aberastasunak. Zertaz, erregearen alaba, alu batetik atra delakotz, sortzen da hainbertze eskubideekin, hainbertze diruekin, hainbertze ondasunekin. Eta bertze bat, hartzain baten, andre baten alu batek atratzen delakotz, ez du deus, ez da jateko horik ere. Baina nork erabaki du hori? Ze legetan dago? Podere dutenek egin dituzten legeak beraien onerako, o beraien proetxorako erabiltzen dituztelako, beraien berekoitasuna asetzeko. Horrengatik nik uste dut, argi izan behar dugula, noragoa zer dugun, ez da aski ertia, hoi gaizki dago, ez, sistema dago gaizki, eta hasi behar dugu aztertzen zertaz dago. Errai dut, guk iturrietara behar dugu, horren zainetara behar dugu ikusteko zertaz edo nondik heldu diren gaurko injustizia horiek. Eta berdin nahi gertatzen inbertze ere mutan ere, Nafarroko kanalari buruz hitz egiten badugu eta horko landi buruz ere, asko izango genuke horri buruz hitz egiteko, kapitalismoa nora garamatzen ikusteko. Zuk aipatu dituzu hainbat epaiketa iruzurragatik eta ustelkeriagatik azkeneko aste hauetan hainbat sententzia agertu dire eta gainera horrek ekarri du pixka bat gizartearen haserrea, ez? Ikusita nolako sententzak atera diren kasu hauekin. Ze uste duzu? Begira zazu, guk justiziari buruz hitz egiten dugunean, induritzen zaigu badela, existitzen dela. Justizia ez da existitzen. Da, hastin erranduten sistema kapitalismoi babesteko antolatu dituzten tresna batzuk. Nolabait ere jendea isilik mantentzeko eta jendea satisfuz mantentzeko. Hoi, kasuak, rato, blesa, hauek denak, baina hauek lapurra dire. Hauek, gaina, sententzia hor daukate. Ez pasten da hori sententzia izan eta ez da kartzelera gaten. Bera 3 aldiz izan da kondenatua. Lehenbizikoan, aste batzuk egin zituen, bigarrenean egun batzuk, eta 3. ez da sarturetzen egin. Begira, sistema kapitalistak, injustua den sistema, porque kapitalismoa da injustua da, lapurreta sistema bat da. Naiz gu txikitik sartu garen mundu hortan eta ez zaigu iduritzen hain garbi lapurreta dela, baina lapurreta bat da. Eta horretarak eta hori mantentzeko daude juezak, daude kartzeleroak, daude poliziek, daude irakasleak, eta daude apezak, eta dago eliza. Horiek dena mantentzeko, giro hortan mantentzeko, eta denak isiltzeko, eta azken finean ere lapurra babesteko. Eta lapurtasunare bai filosofia bezala gure burutan. Eta karo, holakotan, zenbait momentutan agertzen dira hauen falsukeria, Kabiezes. Kabiezesen kasua ikaragarria da. Hor, berak gobernadori izan zelakoz, nola bizi diren politikariek, diru publikoa, beraien ez da dirua, beraien artean banatzen, sistema dago gaizki eta askotan guk begiratzen ditugu sistemaren azken puztenak eta ez dugu ikusten sistemaren burua, non dagoen eta non behar ditugun guk aldaketak egin, bertze gizarte batean edo bertze bizimodu batean edo
gure eskubideak errespetatuz bertze gizarte bat antolatzerakoan. Nafarraren kasuan, oraindik ere, Nafarroako kutxaren auzi horren inguruan ezagik badakigun edo ezakigun guzti zer gertatu den UPN alderdiak behintzat ez du saiestu nahi du, ez? Dokumentazio horretara iristeko. 8.000 horri daude edo sumario horretan, baina, karo, hemen gu bagenekien kontu ze bazekien ongi aski azkeneko erabakietan eta hor bazaudela gauz ilunak eta gauz gordetzen ziren gauzak eta guk ez genezkienak, baina badakizu askotan kusten duzu ura nonbaitik atratzen bada, badakizu hor nonbait ere estilo bat badagoela, uroia nonbaitik datorrela. Bagenituen datu pilaka, baina gara ofizialki behar genituen ere dokumentu horiek. Bueno, orai izan daiteke, baina, klaro, UPN-ek ez du inondik ere nahi, baina ez du inondik ere nahi ez hori agertzea, ez du inondik ere nahi obren esleipenak ere nola egin diren, eta hainbertze gauzik buruz ez du deus, ez gordetu nahi ditu gehien bat horiek denak. Eta, bueno, pues, hortan gaude, baina hor buru belari segitu behar dugu, eta gu behintzat saiatuko gara berriz ere horko informazio guztia eskuratzen. Badakigu gauzaila dela, baina hemen gehien, begira, jende ona badago alde guztietan borondate honekoa, baina horrelakoetan ez da bakarrik borondate ona behar. Hor behar da kemena, indarra, duintasuna, eta exigitu, eta exigitu, eta exigitu. Gaurko Nafarro gobernuak nik ere uste dut hor gehiago sartu beharko lukela. Bera, sobera lagun direla bertze podore duten hoiekin. Baina hor moztu egin behar dira horrelako gauzak. Horai bertan harinasare kiebra mezperian dagoela, hor dago santzalde batetik, bere lehengusua, animeleko bestak eginek, adjudikazio ikaragarriak urbidearen inguruan, gauzilun pilaka, eta hori denak ere argitu beharko ditu. Azkenean bakizun hor gelditzen den hor zorrakin, inbertze langile txiki, eta baita ere sodena, karo. Azken finean Nafar gobernuak ordaindu behar gure politikariek egin dituzten astakeriak eta beraien sakelera edo behien launen sakelera sartu duten dirua hoi dena guk denen artean orai ordaindu behar. Gizarte hau da gizarte bat oso injustua. Kapitalismoa delakotz injustua eta antolatua delakotz modu injustua. Horrengatik, buru belarri sartu behar dugu, bertze gizarte baten eitzin. Hori, haunitzek errain dute, hoi nekazarien arazoa da. Ez da nekazariena, gurea da, gizartea da, gizarte modu bat dago zalantzat. Beraientzako askoz ere grabeago da, beraiek hortik bizi direlakotz eta horai direlakotz, hoitela ordu egunero. Baina hori ere gure arazoa da, gure gizarte, gure bizi modua, gure ingurugiroa, nola baitere ondatzen ari direlakotz horrelako erabakien ondorioz. Nafarroako kutxarekin gertatu dena eta dokumentu guzti horietan dagoena, noiz dut jakingo da? Pues, uste dut ez oso zaila izango da. Kontuz berriz berrindartuz ateatzen bagara, orduen behar bada. Zerengatik, gizartea gaurko egunean ez du tresnarik gauz horiek egiteko eta politikarietan ere behar da hor fuerte jo gauz horiek egiteko, baina zenbaitzuk tematu gara hori dena jakingo dugula, ez bakarrik kajaren inguruan baita ere bertzein gauzen inguruan bizazu. Azkeneko urtetan, 7-8 urtetan, Nafarroko zorra 1.000 milioitik 3.000 milioira pastu da, irukoiztu eginda. Hau ezin da onartu. Eta badaude hainbertze erabaki ikaragarria dira. Bira, bater esango izut. Berbintzanan, markatu ez zegoen ubidearen egina zen proiektua. Eta tipo bat agertu zenan, erranez bere landatik ezin zela pastu eta bertzela pastu bertzaldetik. Errantzioten, etzela deus, UPN-ekoa, karo. Egun betzun inguruan aginte bat agertzen da, non erranez non unek erranduena egin behar dela. Horrek ze suposatzen zuen? Horrek suposatzen zuen 1.600.000 euro gehiago kostua. Bi aldiz ubidea behar zen argai baitin azpitik pastu. Baina nola senyorito horrek nahi zuen hoi, 1.600.000 euro ordaindu dugu nafartar guziak horren landa eremutik ubidea ezpasteko. Zuk horrelako gauzak ikusten dituzunean, eta hemen ez dela deus mugitzen, urakoak jarri dute salaketa bat horren inguruan, horrelako gauza baina, eta horrelako ehunka bat daude. Hoi denei aurre egiteko sartu behar duzu administrazio osoarekin, administrazio osoa duzu kontra. Eta unitzek ere, naiz kontra ez izen, izitu egiten dire. Porque, gu bat dugu komplejo bat.
Gu beti gu sortu ginen gizarte batean non bazeuden aberatsak eta pobreak, non zeuden jakintsuak eta tontuak, non zeuden alguztidunak eta podere gutxi genituenak. Eta karo, hoi buruan daukau, hoi gainditu egin behar dugu, hemen dena berdinak gara. Eta horri eman badiote 1.600.000 euro bertze gainerako guziei erorrelako zerbait egin beharko zen. Edo, zu pentsatzen hoi, diru hoi erabiltzen bali bezen, gure lan ordaintzeko egiten bali bezen, subentzioak emateko edo gure nekazariek laguntzeko, edo proiektu berriak egiteko edo horretarako ibiltzen bazen, ez, ibiltzen da, bueno, konstruktorien lagunak, politikariak, hoi denak, sobre berezi batzuk etxeratera emateko. Eta gure Nafarroa gaurko egunean ustelkeriaren eremu handi bat da. Eta gainera oso gauz bat azpimarratu nahi dut. Hauek beti badute eta horrengatik dira hain Madrid zaleak beti badakite hemen galdutare Madrilek atxikiko dituela. Horrengatik beraiek erraten dutelaik Espainiarrak direlek, ez dire Espainiarrak, ez da zer balorea direla tarteko edo, bakarrik dire badakitelakotz epaileak, obispoak, kartzeleroak, horiek denak Espainiatik azken orduan hor izango dituela beraien interesak babesteko handik ere proiektu berbera txikitzen dutelako. Bukatzeko, joan gaitezen Nafarroatik itsasoraz bestaldera, Donald Trump presidentea, duela denbora gutxi da presidente, baina egia esan egunera agertzen da telebistan, egunkarian, ze iritzi duzu pertsona honen inguruan. Hemen, igual, arrisku batean erortzen ari gara edo ez behar batean edo. Amerikarko presidenteak podare gutxi dauka. Azken finean, sistema baten buru da. Ez da, nire etxean adibidez nik izan dezaketen bakarri bizi ba nahi zaren digoen orai, ez da kasu bat, baina bakarri bizi nire etxean, nik agintzen du nire etxean, baina hainbertzai bizi balime gara etxean, agintzen dugu denen artean, ez edo dene badute zerregina agintzerako orduan. Hemen, unekin filosofia honitz egiten ari da. Unek erraten ditu bertzek egiten dituzten gauzak, baina bertzek egiten dituztenak erraten dut Obama, denek eta Frantziako presidentia eta Alemaniako presidentia. Porque, karo, erraten duzu, bai, Mexikon egin behar omen du esi bat, Mexikarrek ez etortzeko, baina 500 kilometroko esia egina dugu Obamak. Frantziarrak erratute, tipo erututa dago, bai, baina Frantziarrak adidire diru amaten, beraien kolonietakoak izandakoak orai heldu direla ikunet, ogibide bizi edo bizi iraupenaren bila heldu direla ikunet, hauek ordaintzen dituzte, itxasora botatzen dituzten edo hor ez dieten utziko. Zertaz gu hain sozialak eta hain demokratak eta hain Trumpen kontrakoa garenok, zertaz ez du partzen transatlantiko bat Libiako mugan eta pasten dituguan dauden etorkin guztiak Mediterraneoen beste aldera. Nork utzi du Libia gobernurik gabe eta nor bordatzen zituen aizetiko jedena botatzeko? Horai milaka daude hildako eta milaka daude goze eta milaka daude bizimodua ezin bilatuz. Kanariesetako hiru fantastikoak, Bush, Blair eta Aznar, beraiek Irak hankazgoitipatu zuten. Irak guztia hankazgoitipatu zuten. Hor milaka hildako dire, egunero badituzu autoa leherketak, 60-80 persona hildakoak. Hoiek dire hoi egin zutenak, hoi dena egin zutenak. Zertako, eta guk Trumpi begira, baina guk hemen ditugu personai miserableenak, gure inguruan, lapurrak, hiltzaileak. Eta hoiekin ez gara izitzen, nola bat, heldu da, telebizioa dena eta lautontakari bertzen modu batera, erraten dituelakotz. Horrengatik niri ez nau gehiagik ezkatzen, hemen dugu Le Pen, baina ez Le Pen bertzea ere bai, orai, Fillon, orai, lapurretan diru publikoa bere emazteari eta bere seme-alabi ematen, baina hau zer da? Eta ez dute onartzen, badiru di horrendi segitu behar dela, baina hau zer da? Ikusten duzu, eta karo, hoiekin, bire, gu bat dugu filosofia bat gure gizartean sartua dagoena. Gure inguruan eta gure ondoan pasten dena da normala dena. Urruntxako ganez, modu desberdin batean egiten badute, musulmanekin gertatzen dena. Bueno, musulmana dire infernukoak. Kristauak kruzadak egin zituztenean, 36ko gerran, zer esaten zuten? Horaiko haue bezalagaten ziren karlistak ere hemen, beren buru hiltzera
gerran zerura joango zirelako zuzenean hor hiltzen baldin baziren ere. Eske, behar dugu burua izan pentsatzeko, nik uste dut hor dugule akatsa handi bat. Gauza inbertze gauzi buruz beharko genituzke hausnarketa berri batzuk egin, lehen bat dena alde batera utzi, esfortzu bat egin eta gero gure bizimodu hortara egokitu. Oso ongi Patxi, mila esker, oso interesgarria beti bezala kontatu diguzuna, eta nahi duzunean ere gonbiatuta zaude. Badakizu ni oso gustora egoten izela zuekin, eta entzuten gaituztenek ere zerbait atratzen badute hemendik, asko sobe. Noski baiet, eskerrik asko. Bai, zuei.